Bueno, zuk erabiltzen duzun metodologia zein da? Etxe batea, berjutezea, nola estezea lanian? Famili batekin, o etxe batekin, o pertsona batekin? Guk dekorazio emozionala erabiltze. Orduan, guretzako lehenengo importantena da, dekorazio emozionala lehenengo partida antolakuntzia. Zeni oso desordena naiz, da ni beti pentsatzet, gauze pentsar zela etxien errezak izeteko. Neri jartze baldin baizu zarreran, txaketie isikitzeko zeuzen izofan lako izut. Isikitzeko erreza baldin maiz, baina armaxun isikiber baldin baizu nik... Ja, kale. Ja, zaie. Hainbeste gauze ezin de jarri. Orduan, hola, ni petatet, jende behar nahi ere, petet askoi kostako zakola niri bezala. Orduan, antolakuntzi garrantzia ondixen matxo. Orduan, lehenengo importantena da, pentsatzi nola nahi deun bizi. Jende asko galetxotenin etxia reformatzea tortzeta, nola nahi dezu bizi. Da zaten, nina etorri zu kalde txurixe, baina nola nahi dezu bizi. Nola ingotiu zu erosketak, nola ezein zukaldauko, nola zukaldauko uste, ze gauzera bikitu zukaldatzeko. Gauza asko jarri berdiala, aurrena inkesta bat intendio zu orduan pertsona, ez da? Dana jakiki berde bazira. Nundik noa, arratzaldian biziletan etortzen bazea, oze nula da, Ose itezun surfe, bizikletan ibili, horregatzen traste pila bat ekartzeu etxea, eta atzenin hori dana tokio bat, gauzako itzi bere tokixe. Hori dana kudeatu inbiar da, ondo. Gauzako itzi bere tokixe jarri beixo lere. Eta hori gertatzea askotan. A ber, ni nire automobilan sartzen naiz, eta ni baki gauzako itzan garantzeatzean daga zestua, bastoiak, beste aldian botak, bestian zea erramientak, bestian ez dakize, eta etortzean Natalita ze kristoak azu, baina ni baki non dauden gauzak. Historiak beste bat azte zaizunia moitzen gauza ja, hor ja kistona etortzea, ez da? Etxin dano batea bizi ber hor dia. Ja, hori da, orduan kudeatu biara, ez da, denon kondo bizitzeko, importantea. Hori da. Orduan, lehenengo, intentatze du jakiki eze gauze azkeben, gauzek nola gordeko txeun erabakitzie, eta hori izango ditzeko, txukuntasune mantentzeko, lehenengo zatixe berdeuna. Umia dauden, aitona monak dauden, hori danak, ez da, jakin inbiar da. Hori da, eta erosketa nola ingo txeun, adiez baita eroso importantia dana, ze azkenien, imagino, supermerkado ondire jute gailin behin, da gero errixen erosileik edeu. Baina horrek atzenin baitare, almazenamentu tipua berdeu, eta bueno, gauz bakoitzek bere... Ez da berdina egunero merkatua juteana, o zu esatezuna, bi hastian behin juteana erosketa egitea, ez da? Hori da, atzenin bakoitzek dazkedeu geure otxurek, eta pixkekuk hori ulertu inberdeu, bakoitzen nola bizidan, eta nola ingo. Ez tezu pertsona aldatu bihar baizik eta moldatu inbiar dezu, ez da? Hori da. Vale. Eta horren ondoren, dekorazio emozionalakin aztega pixket, eta guretzako, bakarriken ez deu biztie kontuten hartzen, que biztie zain zuten bezala ez da bakarriken ikusteuna, da koloriek, argixenak, gero baitare taktuei importantze matxou, zeu zaidazke deun. Etxik azkenin, ze zaratak, kanpotiken etortzen zaratak, oestinak etortzen, atzin, olako gauze danak, badie garrantzitsuk etxe baten, ze erain jaundixe hauke, guregan. Uste dugu ez, baino, izukalde batek erain eukileike nola jate deu, eta horrek gure osasunin eukileike eragine. Orduan azkenin, betu berdeu baitare, hori dana nola antolauko den, gero eragin hori gu nahi deun eragine izeteko. Etxe izeteko, diseinaute pentsatzen, gero, nola nahi deun bizi eta nola ze eragin eukitzen. Nola nahi deun sentitu toki gauza da nahi, eta gero bestia da ze pesatzean egunenkotasunean, ez da? Bai, baina bueno. Azkenian nire etxe gustatzen, baina askotean etxian behandu iztegea, eta ladora jarri hori, eta faltzen nahi eta ke kristo, me katxiz la mar. Guain ladora martxan nio merkoz, baina denboare, askotan ez da errexe izaten, ez da? Bueno, baina gauzo xe baitare oin, jatanak programa balditxeu baitare, gauze topa balditxeu, olako gauzek ebizuktan zuen hori dana ebitatzeko baitare. Eta pentsa berde baita, etxin nola sentitzi nahi deun, Tokio bakoitzin. Zalan zehingo deun, deportik ez, baina ez da iguela joga itezun, o ez da interreko ariketak ituzun, ez da zentzatxo iguela bilatzen, o jendikin biltzezean, o jasen pelikula bat ikusi horrezun. Argixeketare bai egokitun berdebe, eta, azkenien pixketorrianak eragina, iluminazioa eta koloriek bestida erabiltze duna baitare. Kolore batek eragin lehiku, adiz horixek eta, horixek itu, aktibo hori doti, orduan igual, lasai hoti nahi bali bat etxien da, igual horixe ez da kolorek egokin, igual berdiek, urdinek. Baina igual gelatik ateatzea eta ja pasilloa hori ja aktibatzen juteko, ez da? Ez dakit, bestela, eta lanea guteko goik, ez? Bakoitze pentsa berdu etxin ze estrategik nahi etxun, hainbeste kosta horratzatu igual, haizu jarri berdeuz papel hori bat pasillun eta horrek eraine ikitziu. Hor pentsa bakoitzek ze nahi duen etxien, ze lortu nahi duen.